Iñaki Zugadi naiz, Barakaldon jaioa eta orain Gernikan bizi naiz. Soziologia eta Deretxo ikasi dut. Ia 30 urte eman ditut eta erakundean. Haietatik 22 kartzelan. Irten nintzen hori dela 3 urte Estrasburgoko emandako gaizki deitutako parot doktrinari buruzko ebazpena eman ondoren, eta zer ekar nezake nik Kontseilu Nazionalean egonda? Alde batetik borroka perspektiba, hau da, ezker abertzaleak daukan badaje politikoa, historikoa zein ideologikoa. Oso garrantzitsua baita ikastea gure iraganatik, gure etorkizunari begiratzeko. Beste aldetik ilusioa, konpromisoa, engainamendua eta lana, eta jakina. Beti egun baten dena esan nuen nengoela dena emateko, eta orain berresten dut ideia hori.